Jesusen izenaren omenez, denen belaunak makur daitezela, zeruan, lurrean eta lurpean, jauna menpeko egin zalako heriotzeraino, gurutzean hiltzeraino. Horregatik, Jesukristo da jauna, jainko aitaren aintzarako, aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Senideok, Kristoren mai beretik jan eta edateko gai izan gaitezen, aitor ditzagun gure pekatuak. Jesus jauna, galdurik zegoena, bilatzera etorri zarena, erruki jauna. Jesus jauna, guztion erospenerako, zure bizia eman duzuna, Kristo erruki. Jesus jauna, zeure seme alaba sakabanatuak biltzen dituzuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, zure semeak gugatik gurutzeko heriotza jasatea nahi izan zenuen, gu etxaiaren menpetik askatzeko. Egizu, zure zerbitzariok pizteko grazia iritsi dezagula. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Kasi baten mingaina eman dit nire jaunak. Hitz bizkorgarria eman dezaien nekatuei. Belarria esnatzen dit goizero, ikasiek bezala entzun dezadan. Jaunak belarria ireki dit, eta nik ez diot gogorrik egin, ez dut atzera egin. Bizkarra ipini diet jotzen ninduetenei. Masaila bizarretik tiraka ari zitzaikirei. Ez diet aurpegia zilestu irainei eta aldiztuei. Nere jauna nuen laguntzaile. Horregaitik ez nintzen lotzatu. Horregaitik ipini nuen aurpegia harri gogor bezala. Eta badakit ez naizela lotzagarri gertatuko. Ondoan dut nire laguntzailea, nork eraman ni auzitara? Har gaitezen aurrez aurre, nork du nerekin auzirik, datorrela. Ara nire jauna dut lagun, nork galduko nau? Jaunak esana? Eskerrak zurit jauna. Hain onbera baizera jauna, entzun nazazu zure grazi egunean. Hain onbera baizera jauna, entzun nazazu zure grazi egunean. Zuregatik jasan dut lotzagorria, alkez estali zaitez aurpegia. Arrotz natzaie nere zenideei, atzerritar nere amaren semeei. Maite minez jaten nau zure etxeak, eta zuri egin irainak hemen datozkit gainera. Hain onbera baitzera jauna, entzun nazazu zure grazi egunean. Lotzak bihotza urratu dit eta ahul nago, nor nita zerrukituko eta ez da inor, nor ni postueraziko eta ez dut aurkitzen inor. Hanari orde eman zidaten behazuna, egarri nengoela ospina. Hain onbera baizera jauna, entzun nazazu zure grazi egunean. Jainkoaren izena kantuz dut goratuko, eta eskerremanez ospatuko. Ikus murgilduok eta postu zaitezte. Bila jainkoa eta bihotza birbiztu bekizue. Izan ere, behartzua du jaunak aditzen,
eta bere adiskide atxilotuak ez ditu gutxiesten. Hain onbera baitzera jauna, entzun nazazu zure grazi egunean. Agur gure errege, zu bakarrik izan zera gure utzegiteen errukia izan duena. Jauna zuekin. eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, 12 batek, Judas Iskariote zeritzanak, apaiz nagusietara joan da, honela esan zien. Zer emango didazue hori eskuratzen badizuet? Haiek, 30 zilar diru agindu zizkioten. Judas, ordu ezkero, Jesusai eskuetara emateko egoki erabila zebilen. 20 hilen lehendabiziko egunean, etorri ziren ikasleak Jesusengana, eta esan zioten, nun prestatzea nahi dezu Paskua afaria? Jesusek erantzun zien, zoazte herrira, olakoerengana eta esaiozue. Honela dio maisuak, hurbil da nere ordua. Zure etxean ospatuko dut Paskua nere ikasleekin. Ikasleek Jesusek esan bezala egin zuten, eta prestatu zuten Paskua afaria. Ilun nabarrean mailan zegoen Jesus 12ekin, eta jaten ari zirela honela esan zien. Benetan diozuet, zuetako batek saldu egingo nau. Ikasleak atsekabez beterik galdezka hasi zitzaizkion banaka. Ni al naiz, jauna? Harek erantzun. Nerekin azpil berean ogia busti duenak horrek salduko nau. Gizonaren semea badijoa, hartaz idatzirik dagoen bezala. Baina zoritxarrekoa gizonaren semea saltzen duena. Gizon horrek hobe luke jaio ez balitz. Orduan, Judasek salduko zuenak galdetu zion. Ni al naiz, maisu? Eta Jesusek, zeuk esan dezu. Jaunak esana? Eskerrak zuri jauna. Gaur ere Judasen traizioaren aurrean gaude, San Mateoren arabera. Jesusek afaltzen ari direla, 12etako batek saldu ingo duela esaten die. Eta 12ak hasten dira galdezka batak besteren ondoren, ni al naiz jauna, ni al naiz jauna. Eta Jesusek erantzuten die, nerekin mai beretik jan eta edan duen batek horrek salduko nau. Gu badakigu Judas izan zala, saldu zuena, baino berez, gurutzea heldu zenean, zailtasunaren unea heldu zenean, San Juan apostoluak enduta, evangelariak enduta, beste guztiek alde egin zuten, ihes egin zuten. 12tik 11ak gurutzea heldu zenean, lotxatu egin zien Jesusetaz, ukatu egin zuten munduaren aurrean. Batzutan, agian, pentsatu izan dugu, ze suertea izan zuten, Jesusen garaian bizi izan zirenak, ze suertea Jesus entzuteko, zuzenean entzuteko, berarekin egoteko, ezagutzeko, ukitzeko, berak indakoak ikusita eta bizitzeko. Nik aukera hori izan banu, nire fedea asko handigoa izango litzateke, edo nire indarra, edo itxaropena asko handigoa ni daukadana baino. Seguru algaude hontaz. Seguru gaude, 12etatik 11kei ez zien gehiegirako balio izan, guzti honek.
Azkenean, gurutzean, 12-tatik 11-ek ukatu egin zuten Jesus. Lotxatu egin zian, Jesusetaz. Eta guk ez aldeu Eukaristian Jesusekin bere mai beretik, jaten eta edaten, Jesusekin batera. Momentu horietan, bai, pentsatzen dugu, bai, Jesus, ni zurekin egongo naiz betiko, Pedrok esan zuen bezala. Eta gero, ukatu aldugu inoiz guk Jesus, apostoluek bezala. Nork esan dezake ezetz? Nork esan dezake, nork begiratu dezaioke aurrez aurre, begiz begi Jesus jaunari, eta esanik inoiz ez zaitut ukatu. Aste Santuan, eta Jesusen nekaldi, heriotza eta pizturaren misterioen aurrean, oinarrizkoa da norberak bere pekatua onartzea eta aitortzea. Hau 12 egin zuten. 12 apostoluek pekatua egin zuten, eta 12ek beren pekatua onartu zuten. Baina ez da nahikoa horrekin. Ez da nahikoa, bestela depresion sartuko gea, beharrezkoa da, baina ez da nahikoa. Jangoikoren errukira irekitzea oso importantea da. Pekatua onartzea bezain importantea, gehiago, Jangoikoaren errukira irekitzea da. Jesus, ostiral santuan, nigatik, gutako bakoitzengatik, eta mundu guztiaren pekatuarengatik, pekatuak bere gain hartu zituen. Hau, 11 apostoluk onartu zuten. Humiltasunez beren hutsegiteak onartu zituzten, eta gurutze eta piztuerak ematen duen bizi berria jaso egin zuten, bizi berri hori, piztuerak ematen duena. Judasek, gudakigula, ez zuen hori onartu. Dena dela, Judasen azken sortea, beti, gu guztiona bezala, Jainkoaren eskuetan dago. Aurten bizitzen ari garen egoera bereziarengatik, ez dugu adiskidetze sakramentua edo konfesioaren sakramentua normala den bezala bizitzeko aukerarik. Zer egin dezakegu egoera hontan? Baita santuak, Frantziskok, kriterio batzuk eman dizkigu, bide bat eman digu. Zer egin dezakegu? Hauxe egin dezakegu, 2 pausutan, 2 puntu importantea daude. Lehenengoa, hauxe, gaur adibidez, gaur gauean, edo bihar goizean, gela batean bakarrik sartu, bakardadean sartu, eta kontzientzia aztertu. Aztertu zertan hanka sartu dudan, edo zertan hutsegiteak egin ditudan. Modu asko daude hau egiteko, amara aginduekin, edo zoriontasunekin, edo ikusi zenbuz nagoen Jangoikoarekin, anai arrebekin, eta neure buruarekin. Lehenengo pausua aztertzea da, norbere burua aztertzea, eta damutzea, bihotzez damutzea, bihotzez pekatuen dolumina sentitzea, eta barkamena eskatzea Jangoikoari. Lehenengo pausua, kontzientzia aztertu eta Jangoikoari bihotzez barkamena eskatzea. Eta bigarren pausua, propositua edo borondatea izatea, guzti hau pasatzen denean, aukera izan bezain laizter, paiz batekin konfesatzea, adiskidete sakramentua bizitzea. 2 pausu hauek proposatzen dizkigu Aita Santuak, Aste Santu hontan, konfesioa edo adiskidete sakramentua bizitzeko. Hau ja Elizaren tradizioan bazegoen, kontrizio izena du, kontrizio perfektua. Horren, izan dezagula egun hauetan, Pasko 3 honetan, Jangoikoaren barkamena jasotzeko une bat.
Honela izan bedi. Aurkez ditzagun gure otoitzak Jangoikoaren aurrean. Elizaren alde, nekaldi santuko egun hauetan, garbiago egin dadila Kristoren odolaz. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Agintarien alde, jaunak momentu zail honetan beren erabakiak argi ditzan. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Gaixotasunaren bidez, Kristoren nekaldian parte hartzen duten guztiek iritsi dezatela adorea eta pakea. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Aste hauetan, piztueraren itxaropenean hil diren guztien alde. Jaunak betiko atsedena har ditzan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Entzun jauna, zure herriaren eskariak, eta geuregandik itxaron ezin duguna, zure semearen nekaldiaren merezimenduei esker lor dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatu azu jauna, zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hausi egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatu azu jauna, zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hausi egingo zaigu, betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoitz, jainko aita alguztidonari, opari hau, gogoko izan dakion. Onartu jauna, eskaintzen dizugun, doa jau eta egizu, zure bihotzonez, zure semearen nekaldia sakramentuz ospatzeak, iritsi diezazkigula bere fruituak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztit santu, jainko ahal guztidun beti erekorri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ari batzaizkigu urreratzen, haren nekaldi salbagarriaren eta piztuera harrigarriaren egunak. Hoietan garaitua izan da gure betidaniko etxaia, eta hoietan ospatzen dugu geure erospenaren misterioa. Honen bitartez, zure handitasuna aitortzen du aingeruen taldeak, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onarzazu jauna, haien gorespenekin, bat egin gitzagulaguk geure kantu hotsak. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan.
Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Inazio gure otzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat, izan gogoan jauna, mundu honetatik zeure gana eraman dituzun Mari Carmen eta Victoriano, zeure zerbitzariak. Heriotzan zure semearekin bat egin dutenez gero, piztueran ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izan gogoan jauna, Kristeko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Angoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa eta alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Maiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuzera gure pakea, eta bihotz damutuak, jainkoarekin adiskidetzen dituzu. Begira zeure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera,
gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jaungoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, maiguzu pakea. Hona hemen jaungoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baino esazu hitz bat ta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Odola. Gizonaren semea ez da etorri, zerbitzatua izatera, zerbitzari izatea baizik, eta bere bizia guztien ordainsari ematera. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago, baina une hontan, sakramentu oran, hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera, eta egiaz hartu bazintut bezala besarkatzen zaitut, eta oso osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztiduna, misterio hauek ospatzean, zure semea gugatik hiltzela aitortzen dugu. Emaiguzu, gogo bihotze sinistea, heriotza horren bidez, betiko bizia emango diguzula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Orain arte guk hemen Zumaiatik egunero ospatu izan dugu meza, hemen interneten bidez, Gipuzkoako kristauei zerbitzu hau eskaintzeko. Datozen egun hauetan, ostegunetik igandera, zerbitzu hau
Orioko parrokiak beteko du, eta aukera izango duzue meza euskeraz jarraitzeko ETB baten, bihar ETB baten, Orioko parrokitik, arratsaldeko 7:00 baita gonbidatzen zaituztet, guruz bidea Aita Santuarekin Erromatik jarraitzeko, eta gure gotzaiak ere, Elizbarrutiko kanalean, elizkizunak eta ospakizunak egingo ditu. Gu berriz, astelehenetik aurrea ikusiko dugu elkar, Pasko astelehenetik aurrea, arratsaldeko 7:00. Pasko 3. santua izan dezagula denok. Jauna zuekin. Bedenka zaitzatela Jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte Jaunaren pakean. Eskerrak Jangoikoari. Maria.